Orain loramendiren barrurantz leioan olerkia entzungo dugu gure errezitalariaren ahotik. Olerki horretan loramendik guda liskar eta hots zakarretatik ihesi egin nahi du. Loak arbitza gudaroste kantak. Durunda hots zakarrak beude gaurdanik isilean. Bakea aurkitu nahian dabilkigu loramendi. Kanpoan bilatu du, baina ohartu da bere ganduela bila dabilen bakea. Gainera, atezaindu Espiritu Santua. Entzun. Orain dainoko enebegien lauso gorria. Barren etxeko axolagabe eta lozorroa. Irten sartuka, joran izerdi jardunki, eta nabari esnik atezain zegoen usotxoa. Entzun arretaz olerkia, benetan ederra da eta. Seia apaldi dira, lau lerrokoak eta errima, lerro bikoitietan dutenak. Loak arbitza gudaroste kantak. Durunda hots zakarrak beude gaurdanik isilean. Zarata ordez, bihur bitez bihotzormetan lelo xamurrak. Argiz ez ezik gau beltzean. Ernabekio zuaitzi joni kimu berria. Lorabedi maiteoparen gar zurira. Eta itzalgoxuaren aterpean josiko ditut adizutsuak horri eta loreen intzirira. Nora noake maitasun eske, niregan baitut ederrik oro berezko ditun maitalea. Nola nabilke argi zaletu, barnean baitut igartzen, sugar goriz kiskaltzen hauen zulabea. Orain dainoko enebegien lauso gorria. Barren etxeko axolagabe eta lozorroa. Irten sartuka, joran izerdi jardunki, eta nabari esnik atezain zegoen usotxoa. Izpizorroski gezikoan nau maitale horrek. Lehertuko aldit grina makurren gaitz burua. Maite gelako ardandegian estu loturik moskorna zala, natzaion gaurtik zoratua. Bilnadi noizpait ero galantau barren honetara. Nagon geldik bihotz lehioan tinkatuki. Maite pilpirak eraginda jo diezaiodan, espabigun eta lehia zorrotzak txinpartari.